Pupu eta Lore, bizi-bizi. Pupu eta Lore, gertukoak ez diren pertsonentzat, berdin-berdinak dira. Antza handia daukate, eta askok ez dituzte desberdintzen. Ara bihurtauta, bereizteko, haze marka. Pupu eta Loreri, ez zaie gustatzen jendeak ez bereiztea. Fisikoki antza handia daukate, baina izakeran oso ezberdinak dira. Berdinak, haze amorrua bereizi ezinak. Lore, abenturazalea da. Ni itsasozalea naiz, abenturazale ausarta. Etxeko matraka pirata. Pupuri ordea liburuak asko gustatzen zaizkio. Istorioak irakurtzea gustatzen zaio, baita istorioak asmatzea ere. Ni irudimentsua naiz, sentibera eta isila. Bihotzean poemak eta buruan ipuin pila. Pupu eta Lorek antzekotasun handia daukate, fisikoki, itxuran, bikiak direlako, baina barrutik ezberdinak dira, eta ez zaio gustatzen jendeak ez bereiztea. Ez gara erdia eta erdia, baizik bi oso, eta harro gaude oso. Hala goazaziz, elkarrengandik ikasiz. Hauxe da gure kuadrilla, elkarrekin goaz, nor bere bidearen bila.